Baina Sarasola, idazle handi baten liburu ia ahantzi bat dakarzu. Bai, duela gutxi irakurri nion Aingeru Epaltzari, idatzi zuela bere garaian duela urte batzuk, liburu hau ba, oso aparta dela eta bere garaian apenas egin zitzaiola kasurik. Eta da, ba, Jokin Muñozen lehenengo novela, Joan Zaretenean izenekoa. Eta, claro, gero Jokin Muñoz nahiko famatu da gure inguruan, ez? Bizi alo eta antzaraen bidea liburuen bidez batez ere. Baina hau izan zen, ba, hori, esan bezala bere bigarren. Zer kontatzen du? Protagonista Álvaro Eguizabal izeneko pertsonaia bada, margolaria da eta Madrilen bizi da. Bera berez euskalduna da, baina urte luze da ja da Madrilen bizi dela. Eta bere neska Elenarekin utzi berri du erlazioa. Eta alako batean laguntzar bat etortzen zaio etxera babes bila. Mikel izena du. Mikel hori babes bila dabiz duela gutxi ba, Madrileko komandoko kide da, atentatu bat egin dute eta orduan babestu nahi du etxean. Eta babesa eskaintzen dio Álvarok nolabait bere iraganeko laguntasun horren gomutan edo, baina bere ala gero detenitu ingo dute bere laguna Mikel. Eta orduan itzule egiten da IES-ean Madriletik Donostiara, ja itxoiten ari da noiz atxilotuko duten bera ere laguntzeagatik. Eta orduan begiten du alako errepaso moduko bat bere iraganari Donostiko garai gazteak eta bar. Ez da oso zaharra gelditzen gai hori gaurko egunetik edo azkarregi goaz edo zer gertatzen da? Ez nuke izango, baina egia da zuk esaten duzunaren horren ildotik, pasarte batzuk, ba, ja neko iraganekoak bezala jotzen ditu dela eta berez 1980ko amazazpiko liburua da, beraz ez da inbeste urte pasa, baina hori Madri komandoa, gari hortako atentatuak eta bar, ba, neurri batean eta aipatzen diren komentario batzuk eta nahiko urrun edo ikusi ditut gauza batzutan eta nire harritu egin naiz, hain urte gutxian nola aldatu den gure gizartea ikusita. Arkupe gaineko fatxadak zahar berritu eta kremaz pintatu dituzte. Eta balkoi guztien gainean, Behialako zezen plaza hartako tendiduak imitatu zedo, zenbaki bana jarri dute kurioso-kurioso. Lurrean apenas ikusten da zakurkakarik eta gernu arrastorik ez dago arkupeetako zutabeetan. Betiko joan da alaber, garaibateko giro narratxura, mota guztietako kinki, kolgau eta puta merkeen biltoki zen orduan plaza hau. Etaren atzetik egunez zein gauez, poliziaren onespenarekin inondik ere, hemen egiten zen trapitxeoa. Hasixa, tripiak eta orduan fuerte sartzen hasia, heroina. Formaldetik? Bueno, alde batetik izan behar da, idatzita dagoela lehen eta bigarren pertsona artean. Hau da, Álvarok idazten du, baina idazten dio Elenari zuzentzen zaio. Bere, esan bezala, bere erlazio austu berriari. Eta horrek egiten duna, beti, bigarren pertsona oso pertsona markatua da literaturan, eta horren badaukalako eskutitz moduko forma bat, eta hor bat, zaila izaten batzutan hor manejatzea, nik esango nuke ondo egiten duela novela honetan. Hori alde batetik, bestetik, nahiko estilo landua dauka, oso estilo landua esango nuke. Oso zaindua dago prosa, baina esango nuke hor batzutan badukela erretorikarako joera handiegia, gero bere urrengo noveletan pixka lehundu duena, eta erretorika horretan batzutan hausnarketetan eta pixkat lauso hiltzen da, eta esango nuke hori adibidez gero urrengo noveletan hobetu egin duela. Bai, nabaritzen da Jokin Muñozen lana dela. Bai, duari gabe, azaltzen dira gero Jokin Muñozek asko aipatu edo idatzi izan ditun gaiak, ez? Esate baterako egiten du pertsonaiak alako errepaso bat iraganari eta gogoratzen du Donostiko lagun kuadrilla eta hor kritika zorrotza egiten du bai kuadrillari, bai poteoan ibiltzen diren jendeari eta nolabait alako gizarte itxi, politikoki oso markatua eta horri guztiari oso kritika zorrotza egiten dio, ez? Hori oso Jokin Muñoz zena izango nuke dela. Eta hortik, horrekin batera ere azaltzen da Donostia, naiz eta aipatu gabe Donostia dela, eta oso modu derrean esango nuke dagoela deskribatua. Eta gauza kuriosoak ere azaltzen dira, esate baterako aipatzen du Astoria zinemak nola orain bihurtu diren, orain, gari hortan nola bihurtu ziren
multizine, eta gaur egun jada hotel bada, hau da, urte gutxean gauza jekera asko aldatzen dira. Nork irakurri beharko luke gaurko gunean? Ba, nik uste zein novela zaleri gomendatuko niokela. Gero, esan bezala, garai baten erretatu polita da, eta baita, nolabait, iraganaren, hau da, miratzen da, laroi garen amarkadako, ba, Donostiako gizartea, eta ba, hango giroa baita ere azaltzen da esaterako, heroinaren arazoa aipatzen da. Orduan, bueno, garai horren horietan interesa duen edo nori gomendatuko nioke, baina oro har, esan bezala, novela zale guztiei. Eskerrik asko, Beñat, hau guztia kontatzeagatik.